Aupa Joseba, Jorge Naz, Durangotik, hemen gauz, Iruko jatetxean. Noiz ikusi zelakoa den, torri gurekin barrura. Gure Iruko proiektua, oin dala ia 6 urte hasi zen, 2015ean. Saldu genuen Durangoko alde zaharrean sushi-denda txiki bat, bertan bakarrik take-away zerbitzua egiten genuen. Azkenean pi bat jende etortzen zen, galdetzen, jateko lekua, bazkaltzeko, afaltzeko, da pasen urtean ginen ideia jatetxe bat sortzea, da oin hona etortzerakoen gure talde asko hasi da, adibidez dekogu mutil koreanoa, dekogu neska japonesa, da hori lagundu digu guri produktu berriak sartzea gure kartan, da oin ja ez da bakarrik sushia gu daukaguna hemen, baizik eta gu saiatzen gara hemengo produktuak hartzea, da toke asiatiko edo fusio asiatiko bat emonez. Momentu honetan, alde batetik dekogu jatetxea, eta beste alde batetik dekogu txirera emateko zerbitzua, edo zerbitzu take away, hori da pizkat jarretzen dugun dinamika aurreko lokaletik. Orain sukaldera goaz, basokagaz, bera otarrainzka giosak egingo dauz, kurri berde saltxarekin. Eta hemen dekoguz osagaiak, kurri berdea etxekuek, dekogula lima kefir, zitronela, limoia eta albaka apur bat. Gero hemen dekogu otarrainzkak, martorria, jengibre, berakatz eta kipula hautza, eta yuzu asala, dala japoniar zitriko bat. Eta hemen dekoguz laterran azkenengo ikutuak, eta izango zen aguakatea, eta gero ganetik jungo ziren asa txinatarran lorak, diesela ibarra baserrikuek, eta honek iderrak bai. Eta gero kipula gorri apur bat, martorria, mendabelarra eta piper berde pikantia. Lehenengo pausua izango zen, otarrainzkak zuritzea eta gero horrek moztia. Eta ontxe beste osagaiekin nahaztuko dugu. Jengibre honetatik apur bat hartu eta otarrainzkari gehitu. Ontxe martorriak ingoiez eta nahazteare gehitu. Da gain, honek hautzek, yuzu hautz apur bat, kipula hautze, eta berakatz hautz apur bat. Ondo nahaztu. Ontze ja prest dekogu otarrainzkan nahaztie, orduin hasiko gara giosak betetzen. Kontu handiz, eta gero hasiko gara forma emoten. Tolesturak egiten diez. Ontze bertan gauza egiten sushi kastaroak, eta einogu bebai kurtzo nikei bat. Kontzeptu bat, nahazten dauzenak sukalde japoniarra eta peruarra. Ontze hemen dekogu josak ja sarratute, orduen ontze sartuko guz uretan egosteko. Itxarongo guz pare bat minutu, egozi arte, eta bitartien azalduko txu eta apur bat kurri berdie, bale? Hau zeiteko, lehen azaldutako osagai danak irakin egin joguz ordu erdizen, turmisakin birrin joit joguz, eta koladore batetik pasau. Eta hau lortzen dugu. Aguakatie plater erdizen jarten hasiko gara. Bigarren pausua izango zen josak jartie, saltza ganetik botako dugu. Ibarra baserriko idar batzuk, piper pikantien julianatxo bat jarriko dugu. Eta horrekin batera bai, kipulan julianatxo bat. Mendabelarra apur bat jarri eta martorriana. Eta maitzeko, txinatar asan lore batzuk. Bueno, Joseba, honek izan die gure giosak, bitxu ze itxura ona daukaten, da badakizu, probaut nahi badozuz, batorri ona Durangora, Iruko jatetxera, da hemen egon gara zuezain. Venga, gero arte.